Oidui Usabiaga Arruabarrena, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta gure ustez Zirimarako sustatzaileetako bat, ez dakit ondo esan dugun edo ez, gero argituko dugu galderen zean, baina ezer baino lehen, eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik eta gure etortzeagatik. Bueno, Noauaren urteurrenaren aitzakian Kafe Garaia izeneko atal hau jarri dugu martxan, web orrian da aldizkarian plazaratuko ditugu elkarrizketa hauek, eta ezer baino lehen urteurrenarekin lotuta dagoen galdera bat. Non zeunden zu duela 25 urte? Duela 25 urte ikaslea nintzen. Oraintxe eskolak ematen ditudan zentruan bertan, eta asko gozatu nuen etapa bat izan zen, ikasle garaia, eta nahi nituen ikasketetan sartzea lortu nuen, etzan erreza. Beraz, asko gozatu nuen etapa bat izan da. Gasteizen? Gasteizen, bai, Gasteizko eskolak, Gasteizko ostegunak, Gasteizko bizitza topera nuen. Garaian garaikoak? Garaian garaikoak, oso garai ederrak izan ziren, eta oraingoak ere badira. Bueno, 25 urteotan aldaketa asko eman dira, ez? Eta guk bereziki arlo sozialean erreparatu dugu eta atzera begira iruditzen zaigu asko aldatu dela sozializatzeko modua, ez? Badirudi plazako berriketaldi aspertu hori ordezkatu dugula telefono mugikorrarekin, ez? Ez ote duen kalea abandonatu eta pantalla batean ez ote gehan eskutatu edo murgildu, ez? Akaso ez da inbesteako eta igual esageratzen ari gara, baina zu nola baloratzen duzu hori? Atzea begira jarrizkio, ze impresio duzu? Bai, nik uste dut nire ez naiz hortan aditu, baina bakoitzaren bizipenak nik uste erakusten digula baietzala dela. Gaur egun ez dakit adikzio izatera iritsi daiteken, baina lotura izugarria daukagu edozein pantailarekin, mugikorrarekin berezik izango nuke, eta nik nire arlotik ere esango nuke, nabarmena da zenbat ikerketa hildo atera diren bakarrik ikusteko zenbateraino pantailek inaktibo bilakatzen dituzten pertsonak eta bereziki gazteak. Beraz, hori etzan existitzen duela urte batzuk hainbeste, ez da? Telebistaren abazegoen eta bar, baino... Baino etxean zegoen, Bai, aldatzen da testu ingurua hori da. Eta orain kalean izateak asko aldatu du nik uste dut, bai. Elkarrekin daude, baina ez daude, ez dakit, eta era berean normalki geldik daude, eta horrek gure arloari begira ekartzen du, bai, eta gozatzeko eta gozamenaren beste modu batzuk hasi dira mahaigaineratzen, eta horrek ekarri du beste batzuk ere uztea, eta hori, bai, kontuan edukitzeko zer pentsatu ematen du. Bueno, pandemiak bete-betean eragin digu denoi, batzuei zuzenean, beste zeharka, baina gutxi asko denoi eragin digu, ez? Eta ez dakit maila personalean edo etxean nola eraman dezue pandemiak ekarri duen guztia, lehenengo itxialdi hura, gero maskarekin ibili bez eta lagun gutxi batzuekin elkartu ahal izatea, nola eraman dezu hau dena? Pentsatzen dut denek bezala oso ondo ez. Erasan digule iruditzen zait guztioi eta aurreago ere nabarituko ditugula erasandako eragin horiek behintzat nabarmenduko ditugula aurreago kontatuko da. Gainontzean, familia giroan eta aldugun bezala, baina ez dakit, sormena uste dut inoiz baino gehiago landu dugula etxean, beste modu batzutan aurrera ateratzeko eta gustora egoteko eta bizikidetzan ere asko ikasi dugula uste dut, eta hainbeste ordu etxean, eta agian okerrena eraman duguna ez da izan gure etxeko giroa, eta hor baino ere iruditzen zait lana eta etxeko hori nola uztartu hor uste dut asko, ni behintzat asko sufritu dut personalki,
eta iruditzen zait horrek eragina izan duela. Ze nahita aukeratzen duzunean etxetik lan egitea, baina derrigorrean eta oso impersonala gelditzen da irakasle batentzat, eskolak astea ematen hain distantziara, hain hotz, ez dakizunean pantaila atzean badagoen ez dagoen, nola lortu iristea, hainbestean esango dugu. Bai, toki askotan pantailak ordezkatu ditu klase presentziala, pentsat esaten duzunatik unibertsitatean ere antzeko zerbait gertatu da orduan, ez da? Bai, eskolak eman dira bimodala, ikasi dugu hitz berriak ikasten gabiltza, eta bai, modu bimodal horrek ekarri du saioak han egon garenean gero ere, erdiak batzutan etxean genituen, beste erdiakan, astero txandakatzen zen hori, eta etxetik egon garenean, bai, benetan hotza, benetan egiteko modu berriak, ez irakasleentzat, ez ikasleentzat, ez dut uste inorrentzat izan denik gustagarri, eta aldan duintasun handinarekin ateratzen saiatu beha. Zenbaiz, telelana hitz egiten da, baina ez dakit oso prestatuta ote geunden, eta ez dakit lanbide guztietarako baliote duen, ez? Nik asko apreziatzen dutena gehien bat, nire irakasle lanean aurrez aurrekoa da. Fisikokian egotea eta gure ikasketak gainera oso praktikoak dira, eta bertan egotearen bizipen hori ezin da nire ustez alde batera utzi eta beste modu batean egin. Bilatu daitezke, segurazki, agian eskola mota batzuetan, eta interesgarri izan litekeela ikusi dugu teknologia berrien erabilera, baino gainontzean beste goxotasun bat eta gertutasun bat, eta baita ere ulertzeko modu bat, eta musukoak hor ere beste aldagai batzuk sartzen dira, espresioa eta galtzera iritsi garelako, baina zalantzarik gabe aurrez aurrekoaren alde egingo nuke beti. Uneseko lanaz ari geha eta Euskal Pilotarekin da ikerketa kualitatiboarekin harremanutako ikasgaiak eskaintzen dituzu Gasteizen Hezkuntza eta Kirol Fakultatean. Zure kurrikulumetik hartu dugu hau, zekit zuzen ari garen. Eta, kuriosia jakiteko, ea nundi datorkizun irakasle izateko bokazioa, zezu aurretik ere pelotari izan zea, pala motzean, da Elausko paletarekin daritu zean, ez dakit afizioak eraman zituen ofiziora? Ikasketa horiek egitera eraman ninduen aspaldidanik oso gustoko nuen arlo bat iruditu zaidalako, jarduera fisiko eta kirolena, heziketa fisikoarena, errez harrapatzen ninduen, oso gustoko nuen arloa zen. Nire gurasoak irakasleak dira, horrek ez ere esan izango zuen, ziurraski. Baina egia esan ni sartu nintzenean ez nuen irakasle izateko asmorik. Ez nintzen joan irakasle izateko asmoarekin. Entrenamendua, beste arlo batzuk ere baditu gure arlo honek, eta hortik ninduan. Baina, oso gustoko dut egia esan irakasle izatea, eta han eskolak eman ahala eta ikusi ahala nola sentitzen nintzen, iruditzen zait pixkanakan ere bidea hortara bideratu dudala, eta urtetik urtera gero eta gehiago gustatzen zaitela esango nuke, eta oraindik ez dut uste nekerik pilatu dudanik. Bai, unibertsitateko irakaslaren figura idealizatuta dukegu, baina aurrez aurreko ez aparte, normalean unibertsitateko irakasleek ere denbora bat eskaintzen diozue ikerketari, eta zure kasuan hala dela uste dut, hor badago ikerketari eskaintzen zaion tarte bat, eta gero gaina horiek gero argitaratzeko eta joera bat badago, zure kasuan uste ere hala dela, ez? Bai, nik uste irakasleak unibertsitatean 3 esparru ditu, irakaskuntza garrantzitsuena izango litzateke, baina ikerketak pisu izugarria du, eta kudeaketak ere bai. Kudeaketa, antolaketan ere jarduten dugu. Nire kasuan, asko kombinatzen dut eta ikerketa ere oso gustoko dut. Azkenean berritzen laguntzen dizu, egunean egoten, desikasten, berrikasten, ez dakit pixkat prozesu hortan
hausnarketa kritiko bat egiteko aukera ere eskaintzen dizu. Eta bai, nire ikerketak, egia esan azken aldian ez du euskal pilotarekin zerikusirik, baina, gai sozialetan gehiago jorratzen dut eta oso gustora kombinatzen dut eskolak ematea, ez nuke utziko hori, egia esan, ez nuke ikertzaile hutsa izan nahi, ez dut ikusten ere burua hor, baina alderantzizkoa ere gustoko dute kombinazio hori bai. Bueno, ariketan ekitatea, jarduera fisikoa eta kirola ikerketa taldeko kidezea, eta horre diversitatea, ekitatea eta inklusioa abiapuntutzat hartuta kirola, izia eta heziketa fisikoaren gizarte ikerketa kualitatiboa burutzen duen taldea dela, ulertu dugunez behintzat. Eta ez dakite, inpresioa dugu azkeneko urteetan urrats batzuk eman direla, ez? Badago joera bat, lehiarik gabeko kirol jarduerak sustatzeko, genero ikuspegitik talde mistoak sustatzeko, inklusibitatea gero eta gehiago hartzen da kontuan txapelketetan, ez dakit zuzen gabiltzan edo benetan hala den, edo oraindik asko dagoen egiteko. Bai, nik esango nuke oro har kirolaren ikuskera nahiko onbera da. Eta kirolak eta jarduera fisikoak bere aukera oso onak ditu, tresna bezala oso baliagarria izan daiteke, eta hori nabarmentzea oso garrantzitsua da. Baina ikuskera kritiko gutxi daukagu askotan esparru horiek ikusten ditugunean, eta ariketan lau pertsonen artean osatutako erresa omen da sortzea, besterik gabe taldeak. Eta talde horren helburu nagusia beti izan da, pixka bat, bazterrean bizi diren edo bazterrean bizi duten, jarduera fisikoa bizi duten horien ahotsak nabarmentzea, ikuspegi desberdinak kontuen edukitzea. Eta aurrerapenak eman dira, diozun bezala, eta zalantzari gabe gizartea hobetze aldera joan daiteke ikuskera batzutan. Baina zuloak uste dugunak baina handiagoak dira era berean, eta politikoki zuzena izatetik praxian horretara salto handia dagoela esango nuke, hitzak oso errex erabiltzen ditugu. Teoriatik praktikara saltoa dago. Bai, hezkidetza eta mistoa izatea ez da berbera. Integrazio eta inklusio bat ez da berbera, ez da gauza bera. Eta erabiltzen ditugu nahiko errex. Baina era berean, esperientzia oso interesgarriak daude, batzutan zaila egiten da transformazioa, baina talde honen helburu nagusietako bazen lagundu dezagun gizarte transferentzia hortan eraldaketak sortzen, eta erabil dezagun gure tresna baliagarri hau benetan behar den hortan eta behar duen horri ere laguntzeko. Orduan, taldea ikuste dut ikuskeran hortan dago, gero bakoitzak gure zeregin ugari ditugu, baina oso eroso sentitzen gara ikuskera deseroso hortan, baina era berean ekarpen bat egiteko gogotsu. Inklusibitatea zer hitz egin dugu, eta kanpotik begira iruditzen zaigu, adibidez, euskal pelota egokitua ari dela bere toki hartzen hedabideetan, askotan fokotik kanpo dauden jarduerak dira hauek, ez? Eta ikusgarritasun handiagoa edo hartzen, ez? Gipuzkoako txapelketak esaterako urte batzuk egin ditu, hor dago Beñat Lezaso, parte hartzen, federazio bat ere bada, eta hor dago Jurgi Olasagasti, kirol teknikari gisa lanean, ez dakit. Zentzu horretan ere, ez dakit ikusgarritasun arloan badirudi inklusibitatearen aldetik behintzat urrats batzuk ere eman direla, ez? Bai, zalantzari gabe, ikusten ez dena badirudi ez dela existitzen. Eta horre eman diren pausu batzuk zalantzari gabe halako indar bat eman diote, lehendik pixkanaka sutxikian sortzen ari zen edo egiten ari zen proiektuari, ez da. Askotan zoritxarrez pertsonen arabera egoten da, zuk esan duzu segituan, ez da. Hor izen batzuk bota dituzu eta izen horiek oso klabeak dira askotan,
proiektuak aurrera ateratzeko. Nik uste hor eman zela halako simbiosi dotore bat, non bi federazio, pelotakoa oso ikuskera zabalekoa, halako kirol tradizionalean, eta era berean kirol egokituen federazioa bat eginda hasi ziren lanean, tartean tokatu ginen gauza personalengatik batzuk, eta proiektu hori abiatu orduko beste pertsona zoragarriak eta profesionalki ere oso jaioak edo tartean tokatu ziren, eta horrek ekarri zuen egotea lanketa izugarria. Eta gero ginda izan da esateko batean telebista eta interes bat sortu dela, eta horrek sorrarazi du halako boom bat. Boomen arriskua izaten da globoa ez pintxatu eta erortzea, eta buelta izango litzateke, interesgarria litzateke ordea, lanketa hortan dauden pertsonak ondo baloratzea, eta zaintzea eta ikustea etorkizunera begira ere nola lagundu, ez? Ze telebista edo ikusgarritasuna oso interesgarria, oso importantea dira, baina gero azkenean behar duzu kantxan esango dugu, pistan bertan dagoen pertsona hori lan egiteko. Eta lan egiteko hori zaintzen ez baduzu, telebista bakarrik ez du sortuko hor guztia. Lehen hasieran esan dugu Zirimara eskaintzaren sustatzaileetako bat izan zinela edo izan zarela. Oraingoz bide laburra osatu du, baina hemen zaudenez, zuri egingo dizu galdera. Orain arte egindakoa ikusita zer nolako balorazio egingo zenuke? Nik balorazio oso positiboa egiten dut. Hor pertsona asko egon dira hausnartzen urte batzutan, eta noski ni laguntzaile izan, ez dakit zenbateraino sustatzaile izatera ere iritsi naizen, baina zer pentsatua emateko abiapuntua jarri genuen pertsona desberdinen artean elkarlanean, eta iruditzen zaidana da, ibilbide polita egiten ari da. Aldaketak beti sorrarazten du, ez dakit, egokitu behar, ez? Urak mugitzen ditu, halako deserosotasun hori sortzen du, erresistentziak pertsona desberdinen partetik, baina era berean, nik ikusi duan gauzarik politena izan da hor, hezitzaileek beraiek parte hartu dute modu aktiboan hausnarketa prozesuan, eta pausua inoiz ez zen jarri kanpotik etorri ginen nogola esan da, emango genuenik aldaketaren erabaki hartze hori. Baizik erabaki hartzea beraiengan utzi genuen. Eta hobetsi egiten baduzue benetan aldaketa beharra dagoela, zuek eman pausua. Orduan pausua beraiek eman dute. Hori oso puntu garrantzitsua iruditzen zaiten ben. Eta gero, nik uste Usurbilen beti lan ondo egin dela hala ere eskola kirolaren inguruan, izan Zirimara edo izan aurreko proiektua, iruditzen zait oso ongi lan egiten zela. Baina agian, eta hau zaila da batzutan azaltzen herrian, oso ondo eginagatik zeuden pertsona batzuk agian ez zutenak ikusten beraien burua edo beraien seme-alabak kasu hortan, eskola kirol eredu hortan. Eta, saiakera izan da pixka bat, ea lortzen dugun batetik pertsona horiek aukera izatea eta gehiago ikustea beraien burua hor, inklusioa hori litzake. Eta era berean, saiakera egin dugu halako ideia landu batetik, oraindik ere eskaintza aberatsago bat eta anitzago bat eskaintzea hor dauden aurrei. Eredu bat inklusiboa izateko ezinbestean eskaintzak aniztasun handiagoa behar du, eta eredu bat inklusiboa izateko aurrengan jarri behar da fokoa lehenengo, beraien beharretatik abiatuta sortzeko programazioa. Eta, askotan joera izaten da, tori programa hau eta orain etorri zait talako aurra, eta orduan nik egokituko ditut nire jarduerak berearen gana, baina agian abiapuntua uste dugu inklusiboa hori izatea dela, eta agian beti alderantzizko ibilbidea behar du, ezta? Abiatu behar dugu lehenengo ze pertsona dauzkagu hauek. Orduan programa agian dantzan jarri behar dugu, agian programa aldatu behar duguna, eta ez programa egokitu ja daukaguna beraien gana, ezta?
Eta aldaketa hau ez da erresa ulertzen kanpotik, agian nire seme-alabak programa hori oso ondo datorkiolako eta ez duelako ulertzen pixkat aldatuta beste pertsona bat sartu eta lehenetsi dezakegula halako talde izaera bat, kolektibotasun bat, sozializazio bat, lagunak diren horien artean laguntasun handiagoa ikusteko, eta orduan, jarduera fisiko eta kirolak zirimaran nahi du izan ez bakarrik teknika, kirol teknika edo jarduera fisiko teknika batzuk ikasteko, baizik bizitzarako transferentzia bat ere helarazteko. Konexio hau egin nahi baldin bada ikastetxea abiapuntu bezala hartuta, eta hemen Usurbilen ikastolaz gain beste bi eskola txiki ere badaude, guztien izaera hori kontuen eduki nahi bada, koherente izateko gauza batzuk gehitzea, eraldatzea, puntu bat, beharrezkoa ikusi genuen. Eta hor sartzen dira, jarduera mota diferente batzuk, egiteko modu desberdin batzuk, auzolana hitza gehiegi erabili dute beste batzuk eta ez dakit desbirtuatu den, baina bai autokudeaketaren kontzeptu hori ez da, aurrek ere erabaki dezatela zer egin nahi duten. Eta bukatzen dut erantzunean, baina aurrek zer nahi duten hori ere badakigu faktore gehiegi daudela esateko aur batek, baita guk ere, erabakia hartzerakoan gizarte batean eta testuinguru batean gaudenean. Erasaten dio edo eragiten dio esateko hainbat faktore desberdinek. Eta askotariko faktore horien artean handienetakoak izaten dira ikusten dutena, iristen zaien mezua, bai komunikabideetatik, bai hezkuntza sistematik, bai kirol erakunde edo klubetatik, bai gurasoetatik. Aurra bere kabuz erabakitzera iristeko lanketa ikeragarria egin behar da. Eta orduan, batzutan oso errez ikusten zen kirol batzuek funtzionatzen zutela, baina funtzionatzen dute batzutan baita ere aurrari izan zaiolako hori gustatu behar zaiola ia. Orduan, lanketa hau ez da erresa aldaketa hontan egitea eta zirimarak ibilbide oso polita du eta berezik iruditzen zait izango duela. Potentzialidade handia ikusten. Ikeragarria ikusten diot. Herri mugimenduan, herriaren bizitzan, noaua bezalako kultura elkarte batean aukera edukitzea txertatzeko aisialdia, txertatzeko beraien eskola kirola. Iruditzen zait aukera izugarriak sor ditzakeela eta etorriko dira. Lanketa egiten hor jende oso ez dakit, gogotsu dabilen jendea dago eta horrek ekarriko du egitea. Nik uste besteok laguntzen badugu pixka bat zirimara edo antzerako jarduerak zerbitzu bezala ikustetik bakarrik. Haratago joan da gure egiten baldin badugu proiektua, eta parte hartu pixka bat hori elikatzen, lagundu herriko bizitza sustatzen, proiektu horrek arrakasta izango du ziur eta oso inklusiboa izango da. Oso inklusiboa izango da. Bueno, gehiagizko erantzuna luzatu. Ez, baina oso ondo azaltzituzu gauza. Igartzen da irakaslea. Ez dakit, nire galde negatibak ere baditu. Bueno, Euskararen normalizazioan eragiteko ere sortu zen, ez? Noa kultura elkartea, azken batean, edabide bat, euskarazko edabide bat, martxan jartzen dezun aldetik helburuetako bat hori da, ez? Baina gehiago ere badira, ez? Hala ere, 25 urte eta gero, edabide gisa astekari bat plazatzen dugu, sarean gaude, kultura elkarte bezala, kultur jarduerak antolatzen urtean zehar, aisialdian ere gero eta ardura gehiago hartu ditu azken borra honetan noguak, hala ere, biztan dago, lan asko dagoela egiteko oraindik, ez? Zuk 25 urteko perspektiba dezun aldetik, nola ikusten dezu nahuaren lana, ezakit zerbait faltan botatzen dezu, zerbait soberan, nola baloratuko zenuke, bai ibilbidea eta aurrera begira egin dezakeena. Nik esango nuke evoluzio moduan, ja sortzea bere iruditu zitzaidan izugarria. Iruditzen zait hor dagon gabezia bati erantzuten ziola, modu lokalean bertakoari erantzunez eta bertako beharrei erantzunez.
Eta nik uste pixkanaka garatzen, evoluzionatzen dijoan proiektu bat dela, nik ala bizi izan dut behintzat, eta azkenean herritarrek oso bere sentitzen duten proiektutzat daukat. Esan duzun bezala iruditzen zait ja aldizkari batetik bastante haratago dela, zaila egiten zaigu beti egiten dizuet, hor lanean zaudeten, egiten dizuet alako anekdota bat etortzen zait burura, eta da, ez da posible gaur egun herriko edozein ekitalditan zuek ez aurkitzea. Ezinezkoa da, ezin dizuegu alde egin ere. Ez dago izkutatzerik zuen presentzia han egongo da, eta ekitaldia han noaua bertan, ez da. Eta iruditzen zait, hortik haratago ibilbide bat hartu duzuela sustatzaile, kultur eragile eta aisialdian ere hor izateko halako presentzia bat eta eragin positibo bat. Iruditzen zait, eraldaketa hortan herritarrek ere asko baloratzen dituzten kontuak direla. Esan nahi dut, momentu hontan gauza askotara jotzen dugu noaguara. Eta gauza bat edo beste noaua tartean dabil beti. Eta iruditzen zait hori oso herri ikuskera batetik, herritarrentzat dela modu oso eraginkor bat, eta era berean erraz aurkitzeko zer nahi dugun zer hori, eta oso gertukoa denez, zuek ere entzuteko prestutasun hortatik, oso errex erantzuten diozue batzutan behar bati edo egokitu edo. Orduan iruditzen zait gertutasun hori jarraitzea importantea, gertutasun hori ondo lantzen jarraitzea, eta gero herri izaera hortan jarraitzea bere egiten proiektua herritarrei edo adierazten bere egin dezaketela, eta zuekin konta dezaketela holako ekitaldiak, holako egitasmo berriak sortzeko. Eta ikusten diot, berriro, Zirimara ere kokatzen dut pixkat baita ere noabarekin bat, ibilbide oso paroa ikusten diot. Guk pixkat jarrita herritarrok eta zuek horri bide eman da, iruditzen zait, oso proiektu, iruditzen zait, kanpoan, noanean, tokatzen zait kongresuetara eta bar, eta beste testu ingurutuan, eta iruditzen zait, harrigarria iruditzen zaiela olako egitasmo hain herrikoiak, hain antolatuta, hain zerbitzu eskaintza hori ere egiteko gaitasunarekin, nik uste harrituta gelditzen direla olako egitasmoekin. Beraz, ni euneko prest aldudanean behintzat zuei esku bat botatzeko. Bueno, eskerrik asko, zure hitzengatik eta tarte hau eskaintzagatik, nogari eta nahi dezun arte. Oso ondo, eskerrik asko zuei.